Bueno, ba, gehien bat indarkeria matxistaren kontzeptualizazio oso murritz bat erabiltzen dela, eta garrantzitsua dela eragorokor batean indarkeria matxista ulertzea. Ez? Orduan, ba, eraso mota ezberdinak daudela, eta azken finean mugimendu feminista izango dela, edo dela indarkeria mota guzti hori erantzuna ematen dien mugimendua. Ez? Gure ardura dela, eta ardura dela gainera konturatzea ez dagoela bakarrik indarkeria matxista mota bat, baizik eta anitzak direla. Mugimendu feministarentzako oso importantea izan da beti bi gako hoiek edo bi elementu hoiek uztartzea, ez? Batetik errebindikazioa eta borroka, baina guk borroka plazerrez bete nahi dugu edo ez dugu egin nahi militarren borroka hori, baizik eta lan pilo bat egin eta gero guk uste merezi dugula bai alderrikapena eta plazerra erabat uztartzea eta ondo pasatzea. Horretarako jendea gonbidatzen dugu etortzea ondo ere pasatzera. Ekimenduen kanpaina bat jarri genuen martxan, jaso ditugu ekarpen pilo bat, gainera baitere aukera ematen genien jendeari argazki bat bidaltzeko, feministok prest logoarekin edo irudiarekin, eta jende pilo batek bidali ditu argazkiak, gainera gainezka gaude, ezin ditugu denbora guztian sarean jarri jaso ditugun argazki guztiak. Orduan, nik uste, naiz eta eragile politiko, partido politiko, erakundeek ez konturatu, gizartearentzako arazoa oso importantea dela. Eta nik uste atxikimendu horiek erakusten dutena da, badagoela kezka bat, eta heldu behar zaiola gai honi hau oso serioa dela. Horratik ezin dugu, larun bateko mobilizazio hona galdu. Ba, nik uste, batetik oso ondo pasatuko dugulako, izango delako egun historiko bat, ikusiko delako mugimendu feministaren indarra nolakoa den, eta eduki pilo bat plazaratuko direlako. Eta nik uste egun hori galtzea pena bat izango litzatekeela. Beraz, etorri Gasteizera, etorri ondo pasatzera eta indarkeriaz ikastera.